Iazki, zer moduz? Gabon, oso ondo. Demoraldi berria. Bai. Berrikuntzak miluzen. Ondo ari gara, Ondo. Berrikuntzen artean nik zenbat... Urte barria. Bai, ba. Urte barria on zeuri be, 31 urte! Urte barria, berriketa! Iuka! Urte askotan. Bai, ni esker, Iazki. Urte askotan hain miluze. Urte askotan elkarrekin. Dain ganorabako. Gaun dezagun, Bai. noski. 31 urte estrena zerekin batera, beste perspektiba ere bai bizitzan, Bai, Zer den garrantzitsua, zer ez. Harina zizera. Bai, fama, errekonozimendua, hori ez da garrantzitsua, Iazki. Hori etorri bezala joan egiten baita. Jabetu naiz, adin berria hau estreinatuta, bizitzan, miluzen bezala, garrantzitsuena, dirua dela. Datozela gure lehiakideak mesedez, pasa barura! Alex Itaion, Maialen Iraziz, Orreaga Tamaren. Alex Itaion, Gabon. Gabon. Bizitzan, eta miluzen, dena ere ez da dirua. Baina, bide batez, diru pixka bat ere etxera eramango bagenu, gaizki ez, ezta? Ez kaltek ez ziten inoiz dira. Kalterik ez? Inorri ez dio sekula, bueno, kopuru handitan eta bai. Bai. Zuek 525 euro dituz irabazia momentuz. Bai, ondo. Kalterik ez dugu egin horrekin. Ez. Zer egingo dugu kopuru horrekin, Jon? Ba, oaindik ez dakidu, baina... Hasi pentsatzen ba, Afarin bat... Afari ben bat? Zer zarete kuadrilan? Behatzi. Bederatzi? Bai. Bueno, Ondo. alegin bertan? Aleiko, Bai, dabia bat izketako. Begira. Zazpi aleiko, dabia bat izketako. Oso ondo jaten da, Iazki, alegiko gasolina egian. Ez du horrela aparte glamurri, baina gero, eman ondo emate dute. Alex, gaur ze asmore egin gatoz? Gaur, bueno, beste demoa pasa. Denbora pasa? Bueno, asmoa pala da. Ondo? Eta diru pixkat de bai alde eman, ondo. Denbora pasa eta trukean diru pixka jasoko bagenu primeran. Bigote, animo, Zorte hon. Gai, eskerrik asko. Eta orain Maialen Irati lagunduko didazue Gabon, neskak. Gabon. 3. saio eurentzat, dan ez dela dirua miluzen, Maialen. Zer gehiago daba, garrantzitsua. Ondo pasatzea. Ondo pasatzi, Hoi da. Ingurukoekin egoti Irati, bai. Claro. Alkarri ikusti, Oso ondo pasatzen dugu. Bueno, pisuan eta zer ikusi zaituztenien telebistan, zer gertatu da? Festa montatu da. Bueno, pixka eta sarra hoin die, gezurra esan genielako. Sorpresas etorri zielako. Claro. Kutuan, Abisatu gabe. Baina, bueno, merezi zuen. Orain ja, telebistaren aurrien danak jarrita, Maialen Irateri, bueno, bultzada hori emoten, Maialen ze gogorekin gaur? Finalea iristeko goki. Finalara iritsi? Behin probatuta ez da? Bai, behin Hombre, probatuta ja gustatu. Ondo, Saioko geho. neskak, 200 euro irabazita, Maialen Irati gogoratuko dugu, gure biologo pisukidiek, bakoitza bere kontuekin dabilen arren orain. Ongi etorri neskak. Eskerrik asko. Eta bikote berria gurean, Orreaga Tamaren Gabon, ongi etorri. Gabon. Zer moduz? Ondo. Nondi gatoz Orreaga zu? Ni Bilbokoa. Eta ni Gasteizkoa. Gasteizarra? Bai. Eta non elkartu gara ba, laguna baitzarete? Unibertsitatean. Unibertsitatean. Hizkuntzen inguruen. Bai, hizkuntza modernoak gainera. Bai. Ze ikasten ari gara Orreaga? Ingelesa, euskera, erdera eta biok txinera. Hori da. Guau. Txinera elkarrekin? Guau. Gabon eta ongi etorri miluzera Nihao. txineraz? Bueno, bageneukan esaldi bat prestatu. Prestatu daugazuen esaldia zein da? Bai. Ni hau, women, maren, Orreaga. Women zai deusto eta suesi jaino. Xie. Nik dena ulertu dut egia esan. Bai. Ez dut itzulpenik egingo. Gabon, Orreaga Tamaren gara, Ilaskitan Jon maite ditugu, mirezen zaitu zegu, eta horrelako doztreko Hori da. Gainontzean, eta hasi aipatuta pop kulturaren eta K-pop zaleak berezik, ez da? Bai. Eta dantza zaliek eta. K-pop dantza ere bada. Bai, biok dantzariak gara Dantzariak eta zarete. bakoitzak bere hirian badaukagu taldetxo bat. K-pop Hori da. talde bat. Hori da. Eta horrela pauso txiki bat edo, nola litzateke? Guau. Ondo, Maren, eta esango dizut bai Urruzuno saria irabazita. Hori da. Ah, Biok Hori... 2008an irabazi genuen Urruzuno saria. Ni gelditu nintzen 3. eta Orreaga 2. Eta ez genuen jakin... genuen elkar ezagutzen. Hori da, benetan? unibertsitatera arte. Literatura saria eta gazte talentodunak saritzen dituen hau pasuek. Ongi etorri neskak. ja, ondo pasa gainera. Zarako, Eta hortara gatoz. Bai. Bueno, venga, dirua. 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 Aipa ezagun. Miluzeko sekuan ari danok gaur... 11.000 larem. €9.000. Horrek. Ondo pasatzea bai, baina diru hotxak ere... 11.000 eurorekin, eupe, kain popei. Eragiten baitu. Portugaleteko lagunak! Zeba dutzela, hau eta ongi etorri. Azpileku ikastolako publikoak. Orreaga Tamaren, badakizu
ez zauek etorri barri, potokumeak, tribuaren berbak eta ikusi-makusi gure proba barria zeuen eskura jartzen ditugu, zeuek, zerekin animatuko zarete? Ikusi-makusi. Ikusi-makusi zeuen zat, oso ondo. Ales eta Joni, zer emango diogu? Potokumeak edo tribuaren berbak? Bai, potxokumearena. Potokumeak. Bueno, bertxotan, estrenatuko dira, ondo, Maialen eta Irati, tribuaren berba batzuk, Bai. ondo, aldatzen dugu, ja, apurtxu bet. Ederto, bertxotan hasiko gara. Ales, Jon, bertxori botazu inoiz holan... Fundamentuzkoik ez. Fundamentuzkorik ez. Fundamentuzkurik ez bai, ez zer bai. Zeu zer bai, eskola. Zer bai, bale? Parrandan eta... Parrandan. Hementxe gaude eta horrelako ikasita. Oso, ondo. Bale, Jon, zuen hitzak, bakoitzak bereak izango ditu, 5 aukerana, baina laborabili beharko. Poto egiteko aukera be bai, bertso osoaken punto biltze ditu. Eutxi, Ales, zeu hasi, Jon, zeuk jarraitu. Guazen. Gaur egun zare, Sozialekin. zenolako, Iskan, bila. 500 jarraitzaile, Galdu. izan nahi lituzke, Bila. naiz batzuek zoriona, Galdu. atzetik miseri, Bila. garrantzitsuena, Argazkian. ondo ikusi. Dadila. Foto pari, baina. Ales eta Ion, publikoak ondo salatu duen moduan, ez da? Bai. Foto, joan dira batzuk. Doinuan ere izan ditugu. Arazo batzuk ikustagun, ariketan nola geratu den. Eta hortxe, erantzun zuzenak behar luketenak. Halere, 5 ondo kokatuta, 50 puntu. Ondo. Maialen eta Irati, tribuaren berbak orain bikotean egin beharreko ariketan oski. Eta Erne, berbak ere bikoteka dozeta. Badakizu, erantzun zuzen bakoitzeko 10 puntu. Taula guztia osatuta. 100. Ea ba, 100ak lortze ditugun. Batoz berbak. Hauetxe dira. Denbora. Olio-olioka itxu-itxuka jolasa oinatin. Maialen. Laba-labaka. Do. Uraren irekite hotxa onomatopeia araban. Txatxa. Irati, Olio-olioka itxu-itxuka jolasa oinatin. Laba-labaka. Uraren irekite hotxa onomatopeia araban. Barra-barra. Helen. Olio-olioka itxu-itxuka jolasa oinatin. Laba-labaka. Uraren irekite hotxa onomatopeia araban. Gal-gal. Zondo. Erlastarra erlemandoa elorrion. Kirra. Irati, olio-olioka itxu-itxuka jolasa oinatin. Laba-labaka. Uraren irekite hotxa onomatopeia araban. Gal-gal. Erlastarra erlemandoa elorrion. Pipia. Olio-olioka itxu-itxuka jolasa oinatin. Laba-labaka. Uraren irekite hotxa onomatopeia araban. Gal-gal. Erlastarra erlemandoa elorrion. Txatxa. Olio-olioka itxu-itxuka jolasa oinatin. Laba-labaka. Uraren irekite hotxa onomatopeia araban. Gal-gal. Gal, eta... Burrun-burruna, erlemandoari burrun-burruna esate diote elorrion. beurekin biekin bueltak ibili gara eta biekin geratuko gara. 20 puntu, Maialen Irati. Horregat amaren, ikusi-makusi. K-pop ere izan diteke hori ez da? Ba, 8 irudi. Hemen txegitugu izendatuta, batetik 8ra. Oso ondo begiratu. Hauek dira, txerria, azeria, igela, sagua, beia, olioa, dragoia, hartza. Ondo begiratu, horreaga, azteko, azeria. 3. Beia, Maren. 5. Dragoia, Maren. 7. Ondo. Hartza. 8. Igela. 3. Bikain. Olioa. 1. Sagua, horrega. 2. Txerria, Maren. 1. Azeria. 2. Beia. 6. Dragoia. 7. Horrega, Hartza. 8. Igela. 3. Olioa. 6. Ondo. Sagua. 2. Txerria, Maren. 1. Azeria. 2. Beia. 7. Dragoia.
Hirugarren hori. Zorrotzeko moduko baita taula hau. Alere, bi zuzen erantzun da. Horreaga Maren, 20 puntu zuentzat ere. Foto eta foto artean, baina alesita jo, momentuz markagailuan abantaila zuek. Imintzioka helduko diogu, abantaila horri. Horrela hartu lekua, Maialen eta Irati bestaldean. Lehenbiziko erronda, lehenbiziko 3 kontzeptuak. Hortxe dituzue, pentsatu ondo. Eta denbora. Animalidad. Txikia. Lehoia. Azeria. Tigrea. Bero, Irati. Katue. Jaguar. Tigrea, jaguar, pantera. Ondo? Pantera oso ondo. Bigarrena, Jon? Borobila. Arrautza, bokadioa. Saguntza. Ondo. Bai, bota. Pikantea. Salsa bat. Zer da? Pikante bat. Hori eragiten Salsa dena? bat. Limoia? Ondo? Hirugarrena, bien artean? Pentsatu. Bi pertsona. Pentsatu. Bi pentsalari filosofok. Iker, bale? Oso ondo? Aristoteles eta... Eta? Eta Platon. Oso ondo. Zemaia, Bueno, tartean faltatzen giharrak eta bizkatera guztia, ze garaiko pentsalariek ere izaten zuten, segulako... Hala ere, Irati hau zabalek utzi gaituzu. Pentsalariak, filosofak, Aristotel eta Platon. Nortzen Platon gorra Aristoteles? Nik Platon zain unola, Platon geudela. Pentsalari honak hemen, Ondo? Ederto, danak, 60 puntu! Non gaude, Platon, oso ondo, maila hori mantendu barra dago, maila eta Irati. Beste mesedez, Horreaga eta Maren bestaldean. Neskak, zuek ere proposamenak gota beldurri gabe adoz. Hortxe 3 kontzeptuak, demora. Igela. Txakurra. Azeria. Buztana. Buztana edo izatxa bai. Egazkina. Azafata. Ilotua. Ez. Bidaiaria. Ba, bueno. Bidaiatu. Turista. Bai. Ekonomia. Turista. Bidet. Zea ere zen egan dabil, bera turista da. Bai. Gia turistikoa. Ez. Non dagoen edo? Londresen. Zer da hori? Txapela. Makilla. Hirugarrena. Bien artean. Bai. Klasea. Ikaslea. Aurkezlea. Klaseak eman. Bi. Ikasle eta irakasle. Bi ikasle bai. Bi ikasle. Arbelan. Zertan ari gira? Aurkezpena. Oso ondo. Aurkezpena egiten. Eta? Londresen. Londres, Britania handia, erregina, Buckingham. New York zen. Leku bat, zehazten ibili da, leku batera joan behar genuen. Ez, London eta Buckingham Palace eta horre itxututa ibili gira. Bai, askatasunaren estatua egiten aritu zara. Bifiter ematen zuen, horregatik. Bifiter ematen zuen, begira, hori... Zuk hartu nahi duzun moduan Maialen? Bi asmatuta, venga, 50 puntu zuentzat. Horregatik eta Maren. Koreografiak eta egiteko arazorik ez da. Hartu balekua, alei harrak bestaldean, 3. erronda bat hor, 3 batekin bukatuko bagenu, elitzateke txarrata. Hortxe kontzeptuak, demora. Apa ikote? Maren, hasita. Agure bat. Atxona aspaldikoa, agurea. Bero? Leheno, gaztea zan. Ez. Ez, bastoia. Zesan duzu? Sartzen. Sartu, agurea. Atxona. Bai. Atxona, mona. Ez. Atxona. Ni. Atxona. Bigarna. Aparreaga. Itxasoa. Trena. Egipto. Kleopatra. Bai. Piramidek. Ez. Zer hori? Zea, hieroglifikok. Ez. Lekua ondo. Bai, itxasoa. Ez. Mesopotamia. Nilo. Nilo. Nilo bai. Zartua, bai. Dentista eta... Bai. Eta bezala. Pazientea bai. Zer egiten? Zertan? Hortzak ikusten kari sakentzen. Hortza garbitzen. Ze egiten? Kari sakentzeko? Kari sakentzeko garbitzen. Lijatzen. Ez, beste da. Enpaste bat. Kari eta konpontzeko baita hori.
Ondo, eta Nilo ibaia falta izan zaigu, iritsi ondo, iritsi gara. Nilo, Sartu Nilo da. esmatu du, birraitona eskara iritsi. Birraitona, hori da. Aitona Aitona bai, haren aurrekoa birraitona zen. Egatu nez... Ezagutu zuia birraitona edo, birramona edo? Ni bai. Bai, Zen lujo hori, Jo, pentsa. Maren irati, bai. Bueno, orain, amonakaz geretuko gara, amona eta aitonakaz. Mozo handi bete eurentzat. Eski ba, denoi, Venga, ba, bi, beste berroina puntu. No. Eroglifikoen aurretiko gonatu aplikazioa jaitxizu. Jaitxi, Miluseko aplikazioa, berritasunak ditugu. Aplikazioan, Sariak, batetik, Sariak. hori beti ere izan da, baina egia azaltzeko aukera izango duzu etxean ere. Sariak super sarionak. Sariak eta super sariak, benetik dago. Jarraitzen du kantinplarakaz eta motxilak Bai, eta... gure merchandisingak ez du etenik eta... Tazak eta... Meritua du, Esklusiboa da, meritua du lehen bizikoa izateak, baita azkena izateak ere. Beraz, bietako baten alde borroka egin. Bozgorailuak pe bai. Bozgorailuak, Ondo. bixetak, Bale, ondo. taperrak, Oso ondo. tomola da irudi honek. Alex eta Jon, eroglifikoak. Jon, prest zauz danak asmatzeko. A ver... Bota aukerak, lehenengoa, denpora. Izoztu da belardian. Aiora... Nor da? Aiora. Ez? Nor da? Que no... Hori bai, nor da? no fa... Izena behar dugu. Que no... Bertxolaria? Onintza. Onintza, beita. Onintza zea maiz eurentzat ez da? Onintzen beita, onintzari on kendu, on eta ofeko ikurrak ditugu, eta behar duguna onda ken on, ba, intza, izoztu da belardian. Intza. Goizeko intza. Goizeko intza. Bai, zea maizekin ari zineten ez da? Bai. Ez du ikusi mendiken. Alex eta Jon, bigarrena, seguru baietz, denpora. Ar dezala bakoitzak bere, Lapurra, teletubi, Lapur. Bale, nor, Lapurra, kuadroa. bakoitzak ze bere... teletabi, zein, Zein, askotan agertzen da. bakoitzak bere, Ez. Tiene la... Teletabiaren izena. La altur... Teletabi gorri hori po, eroglifikoetan asko agertzen da po, eta lapurtzen ari da lapurra po hori, po ostua. Postua. Uf. Zea maiz eta teletabiak. Eta ondorioz, punturik ez marka joan. Astima. Maialen eta irati, beste bina. Eroglifiko, zuentzat, ondo ezta? Bai. Aprobetxatu. Ia, lehenengo da, denpora. Pertsona horrek sortu dit, Maria Teresa Calcuta... Maria Teresa Interesa. oso ondo. Eski ba. Maria Teresa Campos eta Teresa Kalkutakoa. Teresa Kalkutakoa, Teresa. Oso ondo. Azkenean, zintzoa zen, baina gero ez, ezta? Zintzoa zen. Bai? Bai. Bai. Gaiztoa, Campos. Bueno. Hau zintzoa. Hau zintzoa. Bale. Bai. Kontrago entzun nuen, eta ez. Ez, gero onrontzan zurrumurru bet, berretiru ez, bai Ja, ez. zintzoa. Ona, bai. Bueno, interesa, ondo, zuek ondo. Maialen eta irati bigarrena, denpora. Salto egin dut. Bai. Bestea zer da? Trampolinetik. Ez? Trampolinean. Violin. Bai, irati. Trampolinean. Trampolinean. Tramp eta piolin. Trampiolin. Ikentzen diogu trampolin. Eta ean trampolinean. Oso Zailagoa azaltzea, asmatzea, baina, seguragoa. Egon puntu bikote! ondo! Alere, Maria Teresa ondo beti, Bai. Terelu ez. Horrea Horrea bat amaren. Askori gara ikasten gaur, Hirugarren. Txanda eroglifikoetarako gustokuek? Bai, horrega bai. Eta asmatzen dien ibitu zepolitzek. Hori ba. Lehenengo da, denpara. Osorik jandut. Kane... Bai. Kane... Loia. Bai. Oso ondo. Silabaka kanela, silabaka banatuta kanela, larik ez dugu behar kane, eta basatza hori loia, behien, kaneloia, oso ondo. Zalea Vale. zara? Kaneloiak eta? Ez bereziki. Niri lasaña gustatzen zait eta kaneloiak ez. Ez. Da, Ez, bataz forma tontua da, obsesioak eta... Giozak naiz hau. Sonak, Bai, kaneloiek baino, edo kroketak. Baita, Bai, bueno, kaneloiak gauza bai, asko. Ondo. Bai. Vale, eroglifikoek aukeran. Bigarrena denpora. Eno ainora. Nirea. Neona... Neona. Neiru... A ver, así.
Ne, bai? Ne? Iru, negu. Negu? Negu. Begura. Negu? Negu. Ez noinora, Negu? neguro. Neguri. Negura, neguro, neguro. Ni horren zeinu kemikoa, ne, gu. Zeinua, an, neguan. Argi geratu da, negurira ere ez duzula joan nahi. Bueno, agur bat. Eta diru gehiago neguriko, hei? 50 puntu zuen zen. Toma dago, eta? Toma. Azakua eroritzen azpalditera. Dena dela, eski aurrera egin aurretik, lanbide bakoitzak baitu bere ritmoa. Bai. Esango dizut, okinena oso goiziarra. Bai. Ostalaritzan erritmo bizia. Bai. Irakasen erritmoa... Iragazena, noski, ez gara osartuko eta medikuak. Haze erritmoa, bereziki, bueno, zuk orain erritmo bizia ikasten bereziki, ez da? Baina larrialdi zerbitzuetan eta... Bai, izaten da. Erne, Nafarroako ospitalean bukatuko bazenu nintzaion, han erritmoa bizia baita oso, Ikusi bestela nola idatzi duten oharra hau, oharrak dio, ezin da bisitan etorri eta jarraian. Bete-beti ospitaleko profesional, hori dena segidan? Bai. Sanitarioak emate dizituten gomendioak, hori ere segidan. Ez dagoete tarterik horrela arnaz hartzeko ere esaldian. Ematen du neuki atzi dudala. Bai, horrela, ez da? Bai, dinot. Bizi. Euskarri zeratxik. Esan gara Nafarroako ospitalera. Txagarro. Eta Erne. Adi danok. Miluzeko eskua. Entzuten da? Entzun dezagon Miluzeko eskuaren deiadarra, jaun Andreok. Zetas kontrola. Venga. Deiadarra. Bai. Hala. Denbora dionetan Miluzeko eskua deiadarreta guzti datorreta. Ondo. Erantzun, deiadarrari, Ales eta Ion. Komoina ere, bai, baita garnoski. Lehenbiziko eskua. Lasai, iritsiko da. Nola du izena, argaziko pilotariak. Ladis, Julian, Oskar edo Imanol. Ladis. Eta bizenez? Alarz. Bai, Zabartza. Mitoa. Lehenengo errondan de batzuk agertu dira, bokala askatzeko aukera, berritasunen artean bokalak ere lortzeko aukera gure lehiakideek eta 5 erronda bakarrik. A. Osondo. Aurrera, erantzun. Wow! Azea oskera. Wow! Nongoa da jatorri euskalduna duen Cool Breeze taldea. Txilekoa, Argentinakoa, Uruguaikoa, Estatu Batuetakoa. Bai? Argentina. Ez. Estatu Batuetakoa. Haupa? Oskera ere, bai. Kabatzuk eta ze bokal? E. Eta aurrera, Alexion. Nola du izena Euskal Herriko perretxikoen enperadoreak. Akiro, Nahiro, Iro, Chihiro. Chihiro esango du. Chihiroren bidaia, perretxiko bila. Pasoa marrena. Akiro. Akiro. Nahiro. Benetan? Nahiro. Iro landaluze. Iro landaluze, Perretxikoen gurua. R. Eta bokalik ez, noski? Alexion. Ze talderena da kantu hau. Ikasi izu? Uda honetan. Udan? Erne. Ba, ikasi izu da. Oita maika uste eta. Wow. Ze talderena da beraz, Public Enemy, Snap, Leila K edo The Hacks. Public Enemy. I got the power. Snap. Snap. Oso ondo. L, ze bokal? I. Adibidez, I bokal ere askatuko dugu. lasai, iritsiko da. Askatu nahi duzue? Probatu sikiera? Vale. Bai? Zuk esan. Ez. Ozen eta argi? Beldurrik ez duenak.
Oraindik. Lastima. Hasi gara baina. Abez eta Ion. Adi, azken erronda, Bost erronda besterik ez? Bai. Eskuan aurten. asmatu behar komodinerako, Hauetako zein film ez da Asierra Altunarena? Amama, agur etxe beste, haupa etxe beste edo Amona Putz. Bai? Amona Putz. Amona Putz. Egin dezala pelikula hori, mesedez. Te batzuk eta ze bokal. U. Askatuko duzue? Ona. U. Azken hau bera, askatzeko, komoina jokoan. Komoina jokoan. Alexion, lasai, iritsiko da. Pena hasi dut eta? Topatu, bai. Bai? Beldurrik ez duenak, oraindik topatu ez duelako da. Beldurra, eta komodina? Topatu duzu oso ondo! Lehen bizikoa alegia da. Zerto! Maialen eta Irati hurbildu gara eta eskua zeuen oso-osorik. Lehenengo errondan, bueno, honela dino, eskuak. Egun oso zabaldurik dagoen gaitza. Horren atzerik abiatuko gara. Lehenengo erronda orain bai. Ze koloretakoak dira txiribitonen betazalak? Zuriak, gorriak, urdinak, berdeak. Betazalak. Berdeak. Bai? Berdeak. Oso ondo. Te, eta? Bokala? Egin zeo zer. Arrapasa txiribiton! Paiazo agertzen diren ero zerbait egin barra dago, barkatu. Bokala, neskak! Oso ondo, primera. Xorri. Maialen eta Irati entzun? Kantu hau Pablok eta bizon bakarrik. Jakintxu platuen. Noren dara entzun duguna bestia? Alfa Blondi, Alfa Gamma, Alfa Bill, Alfa Guara. Bai? Alfa Gamma. Alfa Gamma. Berrebote bat. Alfa Bill. Alfa Bill. I want to be forever young. Ez da posible, ba, ez da. S eta bokala? Espirituz bai, lastan? Bai. Espirituz bai. Askatu horregat amaren ez da? Edo bai? Ba, Maialen Irati, zeuen eskua. Ze urtetan zenidatu zen Yamaguchi Iruñarekin? 1980, 1980, 2000, 2010. 1980. Hau pasuek. Ederra parkea, R, eta bokala? Maialen Irati? O. Hortxe Eskua zeuena da, baina askatu nahi zuia? Egun oso zabaldurik dagoen gaitza? Beste galdera bat? Saioko geho. Ea ba. Gozerik ez eta asko jatea antxietatearen Bai? kalamitatea. Bai? Kalamitatea. Bai! Azte segundoan. Ondo! Kantua. Trabatu baina lortu Bai, dugu, lortu komodina. duzu, Horregat amaren, ez gara gutxiago izango, ezta? Hirugarren eskua, hirugarren komoina jokoan. Guztiak du arrazoi bat, filosofiko jarrita. Nola du izena, Argazkiko herriak. Markina, Bergara, Elizondo edo Lekeitio. Markina. Errebotea. Elizondo. Elizondo. Eliza bat bai baina. Bergara. Eliza berezia du. Egerra, Ez? Datu biografiko bat akotor. Bai? 19 urtegaz. Bertan bizitakoa? Aurra burrien. Konta daiteke edo... Ez. Vale, ados. Irudikatu dugu zerbait. Bai, 19 urtegaz legeitxoko guapuena baz. Kristoren gorputzarekin. Ados. Ez dakit zer gertatu den. Te, bokal bat, ez bokalik ez dago. Ez dau. Horreaga mare. Zer eskutatu dugu? Zaplaztekoarekin, Erne?
Hala ere pobreak maite mintzen gara. Gozerako. Aberatxen, aurrezikutxen, burtxen, diruzaleen... Bueno, Milizako berritasunen artean. Zaplazeko orain, za? Bai. Erne? Aberatxen. Diruzaleen. Diruzaleen. Bai? Burtsen. Ezkabit, oso zima? Pobreak maite mintzen gara. Aurrezki kutxe. Ide bat agertu da, bokalik ez noski? Horrega maren, gozen, Zein kiroletan da ezaguna Gracia Alonso de Armiño, eskriman, futbolean, igeriketan edo saskibaloian? Saskibaloian. Saskibaloian? Txoz, Ai. irukoa sartu da. N, bokal bat. A. A bokal askatuko dugu. Eta aurrera, za? Bai, aurrera. Nola du izena argazkiko ondar eskultorea? Wow, uste derra, Antoni Bastarrika, Bernard Albizu, James O'Callaghan edo Peru Navarrete. Bernard Albizu. Bai? Andoni Bastarrika. Ba, bai. Isa eta bokal bat. E. Askatzeko aukera, askatuko dugu. Guztiak du arrazoi bat. Ez? Askatzeko arrazoirik ez oraindik. Ba... 5. eta azken erronda. Horrega maren. Animo! Z-deren bertsioa egin du The Spartans taldeak. Esto no puede ser, esto no hay quien la aguante, tiene que llevarse a alguien por delante. Ona. Barrikada, eskorbuto, la polla edo bap. Eskorbuto. Barrikada. La polla. Txusesun alkoholiko. Bai, bai. D eta bokala. Ze bokal. O. Askatzeko aukera daukazue. Azkeneko hauxe. Probatu. Venga, Maialen. Guztiak du arrazoi bat. Desberdina duenak gorroto etxean Oh, kale, Maitasun gutxi behar genuen hor bukale horretan. Komoinik ez dugu banatu beraz. Baina, bi komodein banatuta ditugu, honela gainera markagailuetara goaz. 230 puntu, Jon eta komodina. 230 eta komodina. Maialenek eta iratik, horrean amaren 200 puntu. Alex eta Jon, zein da zuzena? Lehenengo errondan, adibegiratu, 2024ko Frantziako turrean parte hartu dute. Delako, galdetuko duguna. Aukerak. Tadej Pogačar, Itziar Alduntzin, Pello Bilbao, Uso Ostolaza, Cedrin Carbol, Ruben Beloki, Andrea Astudillo, Demi Bolerin, Ane Santesteban, Renko Ebenepul, Marian Bosch. Pogačar. Aurtengo turreko irabazle izan da baita Giroko ere. Maialen Irati, aurtengo turrean parte Renko hartu dute. Ebenepul. Podiumera igotzen. Horreaga tamaren. Pello Bilbao. Honek txapelketa amaitu ez, baina parte hartu zuen bai. Alex eta Jon? Ane Santesteban. 45. postuan amaituta. Maialen Irati. Cedrin Kerbaol. Txirrindulari frantziarra bai. Horreaga tamaren. Marianne Vos. Sondo. Alex eta Jon? Demi Bolering. 2. postuan hau. Maialen eta Irati? Komodina. Komodinarekin. Horretarako baitago noski. Uso Ostolazarekin. Aiota 50 puntu. Ondo bikote. Bigarren errondan, oso ondera bileta komodina, Maialen Irati, zeuek hasi erantzuten, eta humorezko saioak dira, bigarren errondak hori dakar. Altxa komedia,
Umoreni krila. Barre librea guazemank, Finlandia autentikoak irrikitaun, blasandreak, zutunik, estanda, kontuz, atxuak. Guazemank. Ezinbestekoa. Horrega tamaren. Kontuz atxuak. Pozemanketik. Mai Alex eta Cruz Jon? eta Mai Carmen. Irrikitaun. Morezko sketch saioa. Maialen irati. Barre librea. Itziar Garmendia eta Joni Platz. Horrega maren. Umoren ikrila. Bulgariako talde baten abestiaren izena da hori. Alex eta Jon. Finlandia. Itziar Garmendia eta Inere Tolosa aurkezile lanetan hemen. Maialen eta irati. Plazandreak. Hau, pilotari buruzko saioa da. Alex eta Jon. Autentikoak. Fermin Etxegien eta Pagadi. Planto egiteko aukere 60 puntu daude, edo aurrera eginta beste bi. Aurrera. Asmatu behar dituzue. Altxa komedia. 12 bakarrizketa. Komodin erabili edo ez? Bai, komodina. Eta zutunik bakarrizketa saioarekin, 150 puntua dira. Horrega tamaren, 3. errondan. Adi, estralurtarrei buruzko filmak dira. Hori da jakin nahi duguna. Independence Day, beltzez jantzitako gizonak, Back to Black, Kruztarrak, Alien, Anfitrioi berezia, Arrival, The Thing, The Faculty, A Quiet Place, Chicken Little. Alien. Izenak berak dira, moduan oski. Arrival. Rival, bai. Anfitrioi berezia. Euskal filma, protagonistak arkeologiako ikasleak dira ez estralurtarrak. Horrega tamaren, Chicken Little. Bikain, Alex eta Jon. Independence Day. estralurtarrak eta Horrega lurraren maren. aurkako erasoa. Quiet Place. Bikain, Alex eta Jon. Beltzez jantzitako gizonak. Men in Black ingelesez. The Thing. Osatzeko aukera, Alex Jon. Back to Black. Amy Winehousen biografia I hori. was back to black. Horrega, maren, The Faculty. The Faculty. Ondo oskatuta. Eska ez zeunak zan. Eta zuzen erantzun da, 150 puntu. Markailuak gertu beratu dira. 380 Alexek eta Jonek. 480 Maialenek eta Inatik. 350 Horreaga tamaren. Horrega tamaren, eta azken taula bikain osatuta. Ez da nahikoa izan ordea aurrera egiteko. Lastima, ze fin aritu zarete, Bai. Zuek gustora gozatu duzu, Bai. Jo, guk aitortuko dugu, pena dugula, txineraz ikasteko aukera izango genuelako zuekin. K-pop koreografiak lantzeko ere bai. Aurrerantzean, non ikusteko aukera izango dugu? Aritzen zarete, zuzenekoak eta eskaintzen, dantzan eta diot. Egiten ditugu bai Bilbon eta bai Gasteizen, hori kompetizioak eta exhibizioak eta bar, eta gero badaukagu YouTubeko kontuak eta bar orduan. Begira, zuen arrastoa garritzeko aukera izango da orduan. Hala ere, Erasmusen nordue, maren. Ni, Ego Koreara. bai, Ona, gehiago ikastera. hori da. Ahí está. Guau! K-pop kulturaren zehazka hori. Hori da. Joan aurretik, azken pausotxo bat. Venga. Ja, Bat, bi, jairu. Xu. Epa! Epa! Ep! Oia, oia. Abo, ekate, horrega tamaren zertako. Horrega arte, Minutzen finalerditan. Eta erne, hirugarrenez aurrez aurre. Alex eta Jon batetik. Ondo? Ondo. Bai, Maialen eta Irati bestetik. No. Elkarri neurri hartuta. Bueno, Jarraian datorren probarako ere diot. Eta ze proba datorren gainera koreografia zer esaten ikasi dut.
Ia? Soka, tira. K-pop estiloan, bai. Ondo? Publikoak txalo ez du, bueno, ez da. Eraz. Baina, berriro, bien. Zuek ere ikasi, da, A ver. horrela, Soka, tira. Vale. Bat, bi, ta hiru. Soka, tira. Oso Soka tira ondo, nagoaz! oso Alex eta ondo. Ion zuek hasita hartu lekua, mesedez. Segulago maila miluzen. Eta denbora, zein museotan ospatzen da Boga Musika Festivala? Txigidan. Oso ondo. Zein animalia darama eren sugeak barruan? Paso. Sugea, zein musika genero lantzen du Odei Barroso abeslariak? Hip-hop. Bai, rapa, hip-hopa. Zenbat irla daude Gatikan? Bat. 0. Zein euskal aktorek jaso zuen 2024ko Zinemira saria? Paso. Elena Iruretak, zein kiroletan aritzeagatik da ezaguna, Erik Jaka. Pelota. Jotan, zein hiritan antolatu zen historiako lehen moda astea? Paris? New Yorken. Jarraitu hurrenkera hau. -6, -4, -2, 0. Bi. Osondo. Zein da Zeelanda Berriko hiriburua? Wellington. Ondo. Zeren beldur da astrafobia pairatzen duena? Izarrak? Ekaitza, tximista, trumoia. Zein aktore da Nora filmeko protagonista? Paso. Ane Pikaza. Euskal Herriko zein lurraldetan dago Ermua? Bizkaia. Bizkaian. Zein molekulak garraiatzen du oxigenoa odolera? Hemoglobina. Bikain medikua. Zein instrumentu jotzen zuen Amelingo musikariak? Txirula. Txirulariak, noski. Zein da Pau Etxaniz piraguistaren entrenatzailea? Paso. Bere aita, Xabier Etxaniz. Zenbat izki dauzka, zugarra murdi hitzak? Paso. 12. Zein taldetan abesten du Janire Arantzabe musikariak? Paso. Esan ezin, zein herritan jaio zen Lazkao txiki? Lazkao. Lazkaon. Zein hiru kolore dauzka Bulgariako banderak? Berdea, txuria, gorria? Bai? Zein da Bri herrian sortu zen gazaren izena? Bri. Brikain. Zenbat urte behar dira A1 gidabaimena atera alizateko? Paso. 16 urte. Zein hiriburutako auzoa da Gamarra? Bilbo. Gasteizkoa, zein urtetan estreinatu zen Black is Beltza filma? 2013. 2018an zein fruitu ematen du aritzak? Eskurra. Eskurra oso ondo? Baina, iritsi da. Eskurrarekin batera denbora maitu iritsi da soka. Bai? Maialen irati, segundutxu bet. Soka. Eusteko, baina, ondo. Maialen irati, ze moduz gaurko programa? Ondo, gustora. Ondo, leku hartute gustora, ezin finalea zelkatu, baina ederto, bihar urrengo miluzen zebekin egoteko. Alex eta Jon, 5. miluzen, eta finalera zailkatu ondo ari gara, Ondo. Ondo. Pilatu. Kuadrillakoek pozik. Bai. Bai, ja, faria... Tripazorriak ere entzuten dira, hane galeitik, ikastegi eta inguretatik, 500 euro momentuz, geixea ona, ez da? Bai, aukeran. Desente gehiago badu. Erne, gaur, miluzeko zakuan jokoan, 11.400 €. Negurin badute. Portugaleten ere, bai, segurenik. Portugaleten publikoa. Azileko ikastolako laguna, gauzue. Alex eta Jon, basabekin egingo dugu funala, eta etxekoekin be bai. Aplikazioa jaizten ibilizarete. Segi. Irekia, zabaldu. Bai, egiaztapenak ere da dituzue, eta sari potoloak, zegoen zain. Alex, Jon, basarete kirolzale erakusten zabiltzie. Bai, ez da? Bai. Inoiz egin atletismo edo? Zeuek? Umetan edo? Atletismo da. Soiketan edo? Eskola kirola egin da, hola, bai. Eta zer, Jon? Zer probatan berezik izin? Fin atletismoan... Ez. Bueno, ba, adi, atletismoa. Bestak beste, protagonista gure finalean gaur. Atletismoko proba olimpikoetan, honek ez du esan nahi, olimpiadetan gertatu dana, atletismoko proba olimpikoetan munduko errekorrak indarrean dituzten kirolariak dira. Denbora. Usain Bolt, bai edo ez? Mo Farah. Javier Sotomayor. Armand Duplantis.
Aruka Kitaguchi. Jarri azpare. Yulimar Rojas. Salto tripleko. Paul Tergat. Marita Koch. Tixt Asefa. Maurin Mash. Hisham El Gerruj. Egiaztatu egingo dugu, 11koak bokatuta. 4 akats daude. Hogeita saunu baiet. Zazpi akats. Oik bai dira. Bueno, hobeto. Claro, indarren, usain bat zertan. Bai. Hau jarri du, horren lagi. Eta hau jartze dugu. Hau jartze dugu. 3 akats. Vale, horrek esan nahi dugu. Bat. Bi ondo daude. Itako bi ondo. Txoin, ez dakit. Egiaztapenak amaituta minutu erdi ariketa osatzeko. Lasai begiratu, Vale, hok baki guaitz. Bai, une honetan 3 akats. Hau moitu dugu. ez. Hau jartze 11.450 euro miluzoko sakuan. Bai, ez baino baten bat. Klartzak edo zen. Ez dakit. Bai, baino. Bat moitu dugu. Zola, Bat igual. Bat moitu dugu nuke. bat, hitxam. Vale, ez zona. Bat. Bost, segundo. Alex eta Jon, kirola egin dugu, Bai, Zerritu ere, bai? 11koak kokatuta, ez du itxura txarrek izan, ia zertatu den. Adi, urrezko galderari. Zerrenda honetatik, Olimpiar Jokoetan urrezko domina gehien irabazi dituzten biak zeintzuk diren jakin nahi dugu denpora. Usain Bolt. Eta Duplantis igual. Duplantis, Txoin, baina Duplantisek irazitu, hogeien irazitu. 10 segundo. Duplantis eta jarri. Baina Duplantisek bi bakarrekin ditu. Bi garen ditu. Uste berreko Duplantis. Ez que bestek nik ez dauket. Hacemos? Bueno, Dua hondikin. Ni bintzat. Batzuk ezagunak ez da? bai. Atletismoko proba olimpikoetan munduko errekorrak indarrean dituzten kirolarien artean Usain Bolt, bai? 9,48 segundotan egin zuen 100 metroko proba, 19,19tan 200 metrokoa munduko gizonik azkarrena. Usain Bolt. Gogoratzen dugu, Javier Sotomayor gogoratzen du nik hau. Bai! Kuba, mi amor. Kubatarra. Altuera jauzian, 2,45 metrotako langaren gainetik salto egindakoa. Parisko Olimpiadetan esate baterako Duplantisekin gozatu dugu danok. Armand Duplantis, baiezko eremuan. Berak errekorra jarri, bera gainditu, 6,26 metrokoa du azkena. Tixt Asefa, baiezko eremuan. Bai, 2013ko Berlingo maratoian munduko errekorra ezarri baitzuen, 2 ordu, 11 minutu eta 53 segundo. 200 euro Alex eta Jon, eta gehitzen goaz, Marita Koch. Baiezko eremuan beharko genuke, zuzena da? 400 metroko proban, 57,60 segundo handu marka. Poltergat, ezezko eremuan, bai? Inoizko atleta honenen artean dago distantzia luzetan, baina 2003an ezarritako munduko errekorra hainbatetan gainditu dute horregatik, ezezko eremuan. Keniarra. Japoniarra da, Aruka Kitaguchi. Badakizu ez kirol? Xabalina, jauztiketa. Ezezko eremuan, daukagu. Oso ondo. Bai, lehiatu bai, baina munduko errekorrik ez du. 350 euro, Afari Usaina, Alex Jon, Yulimar Rojas, baiezko eremuan. Zuzena da? Zora, Garri, gerturatzen ari gara,
Yulimar Rojas venezuelarra, jauzi hirukoitzean munduko errekorra duena, 15,74 metroan. Mo Farah baiezko eremuan. Zuzena da? Tortxakatxak, Mo Farah txapeldun handia izan baita, baina ez du munduko errekorrik. Mahuen Mash brasildarrak ere ez, eta Hisham El Gerrouch, ezaguna oso, atleta marokoarra, 1500 metroko proban munduko errekorra du indarrean, 3 minutu eta 26 segundo. Tortxakatxak. Salto kasteko moduen, Alex eta Jon. Eskatu Duplantizi tresnak, hemen salto egin behar dugu, €100 eskuratu ditugu. Aldatu, 1000 euro gaitxik, Alex Jon? Aldatuko gaituzke. Bai, ez da? Ondo lego, bai. Horretarako, benga olimpiar jokoetara joango gara urrezko galdera da. Zerrenda honetatik olimpiar jokoetan urrezko domina gehien irabazi dituzten bien izenak behar ditugu 1000 euro eskuratzeko. Alex Jon, tita baten esan diguzu Usain Bolt. Bai, esan dugu, baina tira behar. Nik uste behar, zengo bai. Jamaica. Usain Bolt, olimpiar jokoetan diztiratxu, bai? Hankak ez ezik lepoa ere oso landua du. Hainbeste domina eutxita, 8 urrezko domina lortu ditu 3 olimpiar jokotan. Beijingen, Londresen eta Rion. Zein izan da zalantza? Duplantisekin, baina eske... Ez dakit, olimpiar joko asko ere ez dakit. Demorarik ez ote duen izan edo? Zait gure gaztega eta... Bestela iraziko dituzke, baina ez dakit. Eta beste guztien artien Mo Farah aukeratu duzu, Ba, jartzatik egin. Eta Mo Farah bada? Ondo, hobe. 5.000 eta 10.000 metrotan ibiltzen da bera. Egingo genuke buelta bat platuari, 1000 eurorekin, Bire bai. Bire bai! Alex eta Jon, adi, 1000 euro irabazteko aukera urrezko galderari esker. Momentuz lare, unos ondo dau. Baina 1000 asko zobeto. Adi danok etxien. Alex eta Jon, erantzuna zuzena da? 1000 euro? Bai? Urrezko galdera zuzen erantzuna